Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa.
yo siempre digo, a Maricruz todos los años le sacan fotos, digo, tendremos que hacer una exposición con todas las fotos que tiene, porque... Aquí es HFC.
Ya no tenemos manos, mi tripa ya para... Venga, Mikele, Susana, Mikele. No ha funcionado. ¿Tú le has sacado? Ya voy a sacar a mí, venga. Xavi, Hola, Madre me dicen que saque fotos, venga, todos. Venga. Tú, espera, y luego este vino. Ah, no, esto es vino. Oye, entrada dentro y cogemos. Bagatos.
Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa.
Aritzen eskinan. Laia hemen. Carne potuda erdien da altua. Partatzen da jun erdien. Eskugi bere
txiki! Venga, Cheve, dale. ¡Ay! Ya este chico ya se quiere echarte. Dale, Cheve, dale. A ver, ya.
Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar, eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil, eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben, eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez-etxe ibiltzen gara banatzen, eta gero aldi beren ere bai, lanean aitzen dira mendian, makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat, eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Printzipioz egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi.